2013ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Amets Artzaius Antia. Zeruti begira dauden Jose eta Manuel Marri. Ze hor du? Nun gaude? Baina, aurten, 2017. Ja la urte pasa ditu, ba. 2017, la urte. Aurten berriro, bertsolari txapelketa, ha? Txapelketa? Finala? Bai! Ba, zarrerak hartu berritu. Bai, eta azkar gainea. Ja. Zarrerak, finalekoak? Azpade ukatu dira, emetiak. Bai, zea! Kaka zarra! Ha, zerbaitin beharko diago? Bertxo eskolan, hazi. Ez duk txarra. Guazen bertxo eskolan. Venga, venga. Hostia. Jo, sus, alde gau. Epsiat, zera botata, hostia, bai, bai. Sarrera bukatu, sarrera bukatu. No da imposible sarrera bukatu. No. Hostia, ez termin bidez, zabalduko dira. A ver, a ver, a ver.